Gai honetan, musika tresnen sailkapen desberdinak jorratuko ditugu. Ikusiko dugu betidanik gizakia saiatu dela musika tresnak sailkatzen. Lehenengoan, zer den musika tresna esan beharra dago. Musika soinuak sor ditzaken objektua da. Aintzinatik, musika tresnei botere magikoak leporatzen zitzaizkie. Horrela, arpak, txirulak, kanpaiak eta abar erabiltzen ziren. Gaixotasunak sendatzeko boterea zeukatela uste zen. Horrela, munduan zehar aztiek eta xamanek pertsonak sendatzeko erabili dituzte. Jakin behar dugu ere, zer den organologia. Gia atzizkiak adierazten duen bezala, zientzia bat da. Honek, musika tresnak zientifikoki aztertzeaz arduratzen da. Beraz, organologiari esker, musika tresnak sailka ditzakegu. Sailkapenik zaharrena. Duela milaka urte Txinan hain zuzen ere, musika tresnak sailkapen bat egin zuten. Horretarako, eraikitako materialaren arabera sailkatu zituzten musika tresnak. Horrela, bambuzkoak, harrizkoak, zurezkoak eta zetaskoak desberdintzen zituzten. Aurkezpen honetan, ikusi dezakezue tresna hauen bideo batzuk. Jakin behar dugu ere zer den luthier bat. Musika tresnak eraikin eta konpontzen dituen pertsona bat da. Argazkian ikus dezakezue luthier bat. Luthierrik ospetsuenetako bat Antonio Stradivarius izan da. Italian jaio zen, 1654 urtean eta 52 urterekin hil zen. 82 urterekin hil zen. Biolinak, biolak eta biolontxeloak eraikin zituzten. Gaur egun oso pieza preziatuak dira.